Moilarrik, edo gaur egun guztiok ezagutzen dugun moduan, Moilarrik, orain ez dauka itxura hau, beste hau baizik. Hau bai, hau ezagutzen dut. Moilarriko uhartea, Zarautzen ekialdean kokatua. Hondartzako edozein puntutatik ikus daiteke, baina orain dela 100 urte, kargaleku bat ikus ziteke. Moilarriko kargalekua Wilhelm Ball ingeniariak eraiki zuen. Aireko kableen bidez, kargalekuko biltegitik minerala ekartzen zuten, eta eraikin harrigarri honetan mineral hori itsasontzietan kargatzen zuten. Bere garaian, izugarrizko erronka izango zen horrelako leku batean gisa honetako egitura bat eraikitzea. Nola funtzionatzen zuen? Nondik etortzen zen minerala? Noiz egon zen martxan? Horrelako zerbait ikusteak galdera asko sortzen ditu. Kargaleku honek, nola ez, biltegi batzuk behar zituen. Kargalekuko biltegietaragoaz, bertan ikusiko dugu funtzionamendua. Biltegi hauetan, instalazioen bi garraio lineak elkartzen ziren. Haiei esker, langileek minerala lehenengo garraio lineatik bigarrenera eramaten zuten, silo sistema baten bitartez. Esan bezala, Moilarriko kargalekuak bi garraio linea zituen. Handazarrateko mehatzeetatik etortzen zena, eta portura minerala eramaten zuena. Biak biltegian elkartzen ziren. Lehenengoak, Handazarrateko mehatzeetatik ateratzen zenak, minerala Moilarriko kargalekuko biltegietara eramatea zuen helburu. Biltegiak hainbat irteera atez eta siloz osatuta zeuden. Haiei esker, langileek bigarren garraio linea mineralez hornitzen zuten, fluxu jarraitu bat mantenduz. Instalazio honek egunean 1000 tona garraiatzeko ahalmena zuen. Bagoiek minerala Moilarriko irrelara garraiatzen zuten, non metalezko beso batetik barkuetan kargatzen zen. Honelako itsasontzi bat kargatzeak 10-15 ordu iraun zezakeen. Horrez gain, garraio sistema honetan bagoiak motorri gabe mugitzen dira. Minerala beherantz bakarrik garraia daiteke. Ikus daitekeenez, bagoi hauek altzairuzko bi kableri esker mugitzen dira. Goikoa, bagoiaren pisuari eusteko da. Gurpil batzuen bidez mugitzen da ibilbide osoan zehar. Bigarren kableak berriz beste helburu batu. Bagoia kable honetara lotuta baitago. Sisteman, beheraka doazen bagoiek, kable honen bidez goraka hutsik doazenei bultza egiten diete. Mineralez kargatuta dauden bagoiek, hutsik daudenek baino pisu handiagoa dute eta. Honatx Moilarriko kargalekua. Harri gaineko egitura hau, Mariano Corrale Hijos enpresak muntatu zuen 1909 urtean, mendiko biltegiarekin batera. Konpainia Minera de Álava y Gipuzkoa enpresak kontrataturik. Mila 1910ean garraio lineak eraiki ziren. Handazarrateko mehatzeetatik Zarauzko Moilarriko porturaino. Guztira, 10 kilometroko ibilbidea. Instalazioen jarduera erabat errentagarria izan zen. Esan bezala, egunean 1000 tona garraiatzera iritsi ziren. Irlan kokatzen den 23 metroko egitura honek, itsasontzietan normalean 150 tona kargatzen zituen orduko. Zarauzko itsasertzak beti izan ditu olatu handiak. Itsaso zabalarekiko babesik ez daukanez, olatuak kostaraino iristen dira. Eta Moilarriko uhartean ere gauza bera gertatzen da. Itsasontzi bat Moilarriko portuan inguratzea, ez da lan erraza. Baina horrek ez dio Zarauzko Moilarriko kostari edertasunik kentzen. Horrek are ederrago egiten du. Garai haietan, Zarauzko hondartza errege familien eta nobleen udako lekurik gustukoena zen. Hainbat jauregitxo baitzituen. Azkenik,
bagoietako minerala ustu eta gero, beste sistema honetan buelta ematen zitzaien. Eta mendian gora bidali ondoren, mineralez beteta jaisten ziren ostera. Honi esker, garraio sistema jarraitua lortzen zen, Andazarrateko mehatzetik Moiarriko kargalekuraino. Moiarriko kargalekuaren jarduera guztiz errentagarria izan zen, baita gehiegizkoa ere. Zoritxarrez, Andazarrateko mehatzeen baliabideetan jarritako itxaropena gehiegizkoa izan zen, eta urte gutxian amaitu zen minerala. Horrenbestez, Moiarriko instalazioek jarduera bertan behera utzi behar izan zuten 1928 urtean. Geroago, 40ko hamarkadan, instalazioak desmuntatu egin zituzten beste leku batera eramateko. Gauza bat argi dago. Moiarriko instalazioa egunean 1000 tona mineral garraiatzeko gai izan zen, eta Wilhelm Ball ingeniariak eraikitako egitura harrigarria zen zinez. Irla batean kokatuta zegoen, eta bertan metalezko beso batek itsasontzietan minerala kargatzen zuen